Kaixo guztioi, zer modu zaudete? Bueno, ondo espero dut. Azken txanpa geratzen zaigu, eta gogote indar guztiak jarriko ditugu. Dena bikain erten dadila. Oraingoan, erronka berri batekin natorkizue. Badakizue josketa tailerran zuekin aritzen naizela. Eta hurrengo bideotxoa ikusi ondoren, esango dizuet, zertan datza erronka berria. Jostun apartak sumaienakoak, ezta? Bueno, orain, poltsak alde batera utziko ditugu, eta maskarillak egingo ditugu, hain beharrezkoak ditugu maskarillak. Bueno, eta horretarako etxean ditugun gauzak erabiliko ditugu. Behar dugu materiala da, alde batetik, 2 oial zati. Oial hori izan behar du, kotoia 100%. Bestaletik goma behar dugu, baina nolanik ez daukat gomarik, egin dudana da galtzerdi zar bat hartu, eta galtzerdi zar hortatik 2 tira egin ditut. Gainera tira hauek, hori bai, elastikoak izan behar dira, eta askoz esoabiago da beste goma baino, gero belarriak minik ez emateko. Eta, noski, gure maskarillak eraginkorrak izateko, behar dugu beste oial mota edo tela motako poltsatikan ateratako zatitxo bat. Poltsatikan izan daiteke, edo baita ere, jantziak, trajiak eta sartzeko erabiltzen ditugun poltsa handi horiek. Hori bai, importantia da froga egitea ur azpian eta uretatikan pasatzen badigu eta eskoez bada guztitzen balio du. Adinaren arabera, plantillen neurriak honakoak dira. 4-8 urte bitartian, 20 cm bider 16 cm. 8-12 urte bitartian, 22 cm bider 18 cm. Eta helduentzat, 24 cm bider 20 cm. Bueno, hasingo gea. Lehenengo gauza, ditugula 2 oial zati, hartu behar dugu horrela, eta zentimetro bat gutxi geraberako tolestura bat egingo dugu. Ondo plantxatuko dugu. Eta berriro egingo dugu. Hau biekin egingo dugu. Ja, 2 tolesturak eginda ditugula, egingo duguna da alde ona, alde onarekin elkartu. Horrela, elkartzen dugu, eta hemen, bekalde hontan, utzeko dugu tarte bat irekita, edo orratzakin adinaren arabera, zuek ikusi, orratzarekin lotu dezakegu, edo lotu dezakegu horrelako pintza txikiekin, edo erropa txikitzeko pintzarekin. Tarte hau horrela dagoela, egin behar dugu guzti hau hemendik hasi eta buelta osoa josi. Orratzakin gora bera, gora bera, gora bera, edo makina duena eta ja ikasita duena batzu badaudela eta makinakin egin dezakete. Bueno, dena josita dagoenean, egin dugun irekir hortatik, buelta ematen diogu, eta hemen, oso importantea da, iskin guztiak ondo ateratzea. Bihatzekin lehenbizi, eta ikusten badugu. Bihatzekin ezin dela lagundu dezakegu arkatz batekin. Iskin guztiak ondo erten arte.
Eta hau egina dagoenean, oso ondo plantxatu egin behar da. Orain, tolesturak egingo ditugu. Eskailera batzuk izango balira bezala. 1 eta 2. Horrela dugula, berriro plantxatzen dugu, eta horrela doblatuz, alde batetik eta bestetik, josi egingo genuke, alde bat eta bestia. Elastikoa ondo sartzeko, arazoi gabe sartzeko, aholku bat emango dizuet. Tolesterakoan sartu ezazue horrelako zinta bat, eta hemen lotu egiten dugu josteko. Eta bestaldian berdin doblatuko genuke zinta bat sartuta alde honetan bezala. Bueno, orain josterakoan ez dugu egingo leno bezala gora bera. Orain egingo dugu aurrera eta atzera. Aurrera eta atzera. Eta horrela, poliki, josiko genuke bukaeraino. Bueno, eta bukatzeko, horrela daukagu larilla hemendik, korapilo bat egiten diogu. Tiratzen dugu. Eta listo. Dugu. Orain hau, izan daiteke zabalago, luzeago, bueno, bakoitza bere neurri izango du. Barruraka sartuko dugu, korapiloa ez ikusteko. Eta, geratzen zaigun gauza bakarra da iragazkia sartzia. Esan dugun bezala, leno, izan daiteke horrelako zatitxo bat, zulotik sartzen dugula, bai, hori izan daiteke bat, eta baita ere oso ondo dagoena eta asko babesten duena salbaizli bada. Orduan sartzen dugu barrura, gainera hor itxatzita geratuko zen, eta gure maskarilla listo dago. Prest? Kalera ertetzeko. Orain zuen txanda da, ea ze maskarilla dotore egiten dituzuen. Atera argazkia eta hemen azaltzen den helbidera bidali ezazue. Jasotzen ditugun argazki guztiekin bideo bat osatuko dugu. Hala, disfrutatu!